Erreakzio hau ere ingurune azidoan gertatzen da. Hasieran esaten den moduan. Hemen daukazu erreakzio ionikoa idatzita. Gatz guztiak disoziatu dira, azidoak ere bai, kasu honetan sustantzia guztia, formula guztiak idatzi behar izan ditugu disoziatuta. Gero, zenbakiak, oxidazio zenbakiak jarri behar dizkiozu elementu guztiei, baina konturatzen bazara, erraz, kasu honetan egingo dugun moduan, manganesoaren oxidazio zenbakioa aldatzen dela, 7tik permanganatoan bira, hementxe ikusten duzu nola dagoen erredukzioa manganesoarena. Eta berriz ikusten duzu burdinari gertatzen zaiola oxidazioa, bere oxidazio zenbakia igo egiten dalako. Beraz, ja, zuzenean idatziko ditugu erreakzio erdiak. Oxidazioa, esan dugun moduan, burdinari gertatzen zaio, beraz, burdina 2tik, pasaten gara, burdina 3ra. Hemen ez dugu momentuz koefiziente zikiometrikori jarri behar, erreakzio ionikoan agertzen direnak. Bakarrik hartu behar dugu muturrak nundik nora goiaz, burdin katioi ferrosotik, katioi ferrikora. Erredukzioa esan dugu manganesoari gertatzen zaiola, beraz permanganato eran dago, eta pasatzen da manganeso erara. Beraz, hemen ipiniko dugu manganeso plus 2. Orain, egin behar duguna da, betiko moduan, begiratu ia burdina eta manganesoa gure erreakzio honen protagonista nagusiak ondo doituta agertzen diren. Ikusten duzu, burdin bakarra eta burdin bakarra, beraz, ondo doituta dago burdina. Eta bardin esango dugu manganesoarekin, manganeso bakarra eta manganeso bakarra. Beraz, manganesoa ere ondo doituta dago. Orduan, hurrengo pausua izango da, doitzea oxigenoa eta ondoren hidrogenoa. Lehengoan ez dozu ikusten ez oxigenorik, ez hidrogenorik, beraz, elementuak ondo doituta daude. Bigarrenian berriz, oxigenoak ez daude orekatuta. Eskuineko atalean falta dira oxigenoak eta 4 ur gehituko dugu. Ondoren, egingo duguna, izango da, hidrogenoak doitu. 4 ur horiek 8 hidrogenoaren elkarpena egiten dutelez, hemen 8 H+ ipini behar dugu. Orain begiratu beharko genduke ia ondo doituta dauden kargak. Kargak ikusten dugu lehengo erreakzioan pasaten garila +2ko karga izatetik +3ko karga izatera. Orduan, desoreka hori konpontzeko elektroi bat ipintzen dugu karga handiena dagoen tokian. Bardin egingo dugu bigarren erreakzioan. Ze karga daukagu eskerreko partian? Permanganatoak -1 ematen du, -1 eta +8, hemen 7tik. Goaz, nora? 0 hemen eta hemen +2. Beraz, +2ra. Orduan, hemen orekatzeko kargak 7tik 2ra jaisteko 5 elektroi jarriko dira eskerreko partian. Eta honela, doituta geratzen da kargena. Behin karga doituta, begiratzen ditugu elektroi kopuruak. Ikusten duzu, elektroi kopuruak ez direla bardinak, hemen elektroi bakarra dago eta hemen 5 elektroi. Desberdintza hori orekatzeko, biak euren arteko emekatera iristeko, bat bider 5 biderkatuko dugu eta 5 bider bat edo bardin utziko dugula esan dezakegu. Orain, faltatzen dena da erreakzioen batuketa egitea. Eskerreko partekoak. Oxidazio erreakzioan, katioi ferrosoa 5 agertzen dira, 5 katioi ferroso. Eta erredukzio erreakzioan permanganatoa agertzen da bider bat eginda, permanganato bakarra. Eta 8 protoi, bider bat dagoelako.
eskuineko partekoak, daukagu 5 katioi ferriko, eta beko erreakzioan manganeso 2, eta 4 ur. Betiko moduan, esaten dugu elektroiak ez ditugula ipiniko, ze badakigu elkarrekin ezabatuko direla, ezker eta eskuinekoak. Zer egin behar dugu orain? Begiratu zertarako balio duen erreakzio ioniko doitu hori. Erreakzio ioniko doituak balio du doitzeko erreakzio molekularra hasieran emon digutena. Zer egin behar dugu? Erreakzioa berriro idazten dugu eta formula guztien aurrian ipintzen dugu utzune bat, gero errepasateko ia koefiziente estequiometriko guztiak ondo jarri diren, eta azkena, potasio sulfatoa. Bueno, orain begiratuko dugu ia ze informazio ematen duen erreakzio ioniko doituak. Bueno, erreakzio ioniko doituak esaten du ipini behar dugula 5 katioi ferroso eskerreko partian. 5 katioi ferroso horiek nora doaz? Katioi ferrosoa dagoen toki bakarra hau da. Bai, eskuinekoa katioi ferrikoa da, bestela begiratu erreakzio ionikoa. Orduan, horrek esan nahi du, barruan jarri behar dugula 5 bat. Begiratu azpi indizea, burdin bakarra dago formula horretan, beraz 5 jarri behar digu. Gero, zertarako balio du, permanganato bat egoteak. Permanganato oso argi dago, dagoen toki bakarra permanganatoa hau dela, eta bat ipini behar badugu, formula horrek bat behar du aurrian. 8 protoi, nun daude 8 protoia, nun daude protoiak, erreakzio honetan dagoen azido bakarra sulfurikoa denez, sulfurikoan zer jarri behar dugu? 8? Ez. 4, ezta? Zergaitik, lehen esan dizudan moduan, azpindizea begiratu dut eta 2 daukolako. Gero, datoz 5 katioi ferriko. Katioi ferrikoak hementxen daude, sulfato ferrikoan. Orduan, zer jarri beharko genduke hor? Zuk zer uste duzu? Zer zenbaki izango da hemen aurrian jarri behar duguna? 5 geratzeko, berak 2 daukolez azpindizean, 5 erdi jarriko dugu. 5 erdi bider 2, 5 dalako. Manganesoa, bakarra. Horrek esan nahi du, nora doa hori, hementxe hor dago manganeso 2 katioia. Eta 4 ur horiek ez dira erreakzioan agertu, guk jarriko ditugu, ze bestela erreakzioa ez da ondo geratuko. Eta bakarri faltatzen da, horregaitik esaten dizut utzuneak iztearena, bestela agian ez zara konturatuko hemen potasio sulfatuari ez diogula kasurik egin. Berak ere merezi dauzen baki bat. Koefiziente estequiometrikoa zein izango da? Begiratu, potasio sulfatoak dauko. Sufrea, baina sufrea sakabanatuta dago erreakzio osoan zehar. Eta potasioa berriz, eskuineko partian berak bakarrik dauko. Beraz, bertan egon behar dira, eskerreko partetik finkatuta dauden potasio kopuruak. Orduan, zein da potasio kopurua aurrian ipini duguna, lehengo erreakzioan ipini dugula, hemen daukazuzta potasio bakarra dago eskerreko atalian. Orduan hor, jarri behar duguna da, 1 erdi. Zergaitik 1 erdi, ze potasio sulfatuak berak badauko 2 bat potasioaren azpian. Orduan 1 erdi bider 2 eginez, 1 geratuko da. Ikusten duzu, erreakzio honetan, erreakzio ioniko doituan egon diren guztiak zuzenean eman digutela informazio
behar izan dugun informazioa. Gero arte.